ditugu, honekin, eta hala da, Casares aldagelan geratu da beraz, eta Oskar Rico iruditan dugu jokalaria zelairatuko da. Ezker fina duen jokalaria, harrituta utzi gintuen lehenengo jardunaldian lehenengo partidan. Bixi, ezkerraldetik sartzen, baloi honak ipintzen, erdirak eta honak egiten ikusi genuen, baina egia da gero bera egin duela, txispa hori galdu egin zuela, zaki bolada bat, kanpoan pasata gero berriz ere sasoirik onenean itzuli ote den, momentuz eskuin egalean kokatu da, eta une batetik bestera hasi da bigarren zatia, 45 minutu ditu, Barakaldok partida berdintzeko, partida irabazteko, ea zer gertatzen den. Morcillo. Oskar Rico ipatu duzu, ez? Holako bi jokalerik initezun urte osoa, posto baterako. Hori da, sasoirik onena. Sasoi ona hilabete eta erdi horri inguru horretan izatu dute txispa askorekin egoten dira. Horra, pixka jaisten denean beste atera eta ematen du horrela dabiltzala, ez? Casaresekin eta Calderón eta Berarekin eta pixka bat hiruren artean Oskar Martinez hartu da zelaian da 11 horretan hobeto esan da eta beste hirurekin nahi da horre betetzen postua. Eta Jon Moiak min hartuela dirudi. Bai, eta epaiak geratu du jokoa, Bai. Ez da askotan gertatzen. Barakaldoko baloia jokoan ipini du, eta epaiak txistua jokoa eten. Eta gero Alavesek berriz ere Jon Andersen antesi eman dio. Fran Pérez. Egalera eraman du baloia. Oskar Martinezek berreskuratu du Alavesentzat, baloia gora. Baina epaiak falta adierazi du, berriz ere Gasteiztarrek izango dute baloia. Lehenengo pasean baloia galtzeak sama handia da hori, Baloia irten ere ez, ondo dago ez, baloia jokatuta ateratzea, ondo atera dute gainera, gero horre Julen Goñi baloia arrestasun handiarekin galdu du, Horrek min egiten du. Taldear ez dio usten ateratzen dagoen lekutikan, berriro atzean sartzen da, eta beste abantel gehiago matea. Asko sobeto da, igual Koemanekin da Diego Torres inguru horretan baloia ipini, luze ipini, eta alde hortar pilatu. Fran Pérez eman dio Serantesek, Geniren presioa, orain Ariño, irriste egin du, baina baloia ateratzea lortu du, Ander Alaina. Igor, Cuesta. Rikori eman aizion, joan egin zaio kanpora alboko sakia Barakaldoren alde. Eta hortxe, Alaveseko beste jokalariak, Aulkiko beste guztiak, atezainak enduta. Berotze ariketak egiten Ibon Gutierrez, Josete eta Jito. Ibon Gutierrez, Aulkian, ez dugu askotan ikusi. Bantzen astean 11koan zen titular. Zelaiardian Joseterekin batera, biak gaur Aulkian. Calderon egal batean, gaur deialditik kanpo. Oiesek, Tomek egindako aldaketak Lurrera, Rico eta Vázquez. Eta ezer gertatu epaiaren ustez. Esparza. Geni. Rico. Vázquezek berreskuratu du, Nacho. Nachoren erdiraketa, Koemanen kontrola, Morcilloren sarrera, ostikada esan behar nuen, ez da zer izan den, epaiaren ustez ez zerrez. Mire falta badagoela. Hor baloia eta Julen Goñiren oinare jotzen duela eta irutze falta badagoela, baina bueno. Eta zeutxa orain, Ariño eta Vázquezen artean Genirentzat aukera, Oskar Martinez, bat biko egin nahi zuten, Geni Lurrera joan da. Horre ere uste du falta egon dela, epainak ez du ezer adierazi. Berehala galdu dute Bizkaitarrek. Meskita, Alaina, Rico, Meskita. Ander Alaina azaldu da erditik. Esartza Genirekin jokatu nahi zuen, Vázquezek atezainari. Jonanderrek gora. Morcillo indartxu buruz, Ian Urangak ikutu du. Rico eta Nacho. Espartza, Orlandoren bultzaka da. Alaina, Nachok berreskuratu.
Eta Meskitaren falta, obstrukzioa. Batakete ez, beste baloia gesten dute, Zakite ez dira usartzen baloia. Montero atezainak urrundu, baloia bertan utzi du, Julen Goñi erdiratu, kanpora Salcedo kornerra. Ez dira usartzen pixka baloia gelditu eta baloia gehiago jokatzen. Alabez egin behar luke hori. Alabez sartze balima baloi luzeetan eta beti emango dio aukera Barakaldori lehia horretan sartu eta zerbait egitea, Markagailua justua dago, gauza hundirik egin gabe, markagailuan aurretik ipini da, baina bestaldeko ere gertatu liteke, berdin. Barakaldo joko hundirik egin gabe, olako baloi batean, berdinketa egitea. Nacho atera du kornerra, ez dago erremateri, baloia oraindik ere barruan aldaratzea Orlandorentzat, gaizki Orlando. Oso gaizki jarri du gorputza oso atzean eta kanpora oso urrutira irten zaio jaurtiketa. Intentzioa bai, baina baloi ona etorri zaio, Hori esan behar, ez zala txarra, ez zuen gertu bai, baina ez oso gertu oztoporik ez beintza jaurtiketa egiteko. Fran Perezek keinua egin du, baloia ertetzen utzi, Ian Urangak aterako du. Nacho. Bandera Alaina. Eskubian Meskita. Rikoren laguntza du, hor da Oskar Riko. Joan egintzaiola esan du Marrazainak. Ez dakit ni ba. Helengo marra ikusten duen. Baloia zegoen lekuan. Meskita eta Julen Goñiren arteko lehia. Ariño. Hor Geniren lana, Vázquez. Goñi. Goñiri falta. Orlando, katera du. Vázquez berriro. Garrido eskubira eraman nahi zuen baloia. Egalez aldatuta, orain bigarren zatian Julen Goñi eta Nacho. Nacho ezkerra eskubian kokatu da. Julen Goñi eskubia berez, ezkerrean. Esmatu inbehar da zerbait, aberren hundikan mini egingo duen Barakaldok. Sarrera bera da. Naiz eta ez ikutu Oskar Martínez, sarrera eskutsua da, jokaldia falta pitatzeko da. Alabezek iruditzeit asko konfiatzen duela bere indarretan, ikusten du Barakaldo ez diola sortzen aukerarik. Baloi gutxi iristen dela atezainaren inguru horretara, eta bueno, hor dago partiduan, Aber, beste uz bat aprobetxatzen dugun, eta bigarrena egin erabakitzen dugun partidua, baina zerbait gehiago egin beharko du partidua irabazteko. Barakaldo gauza hundirik egin gabe, poliki partiduan sartuko da. Area barruan faltak tirala eta baloi geldia dela eta arriskoa sortuko du, eta litzake bat arritzeko izango berdinketa lortzea. Alabez, arazo hundia baino gehiago nik usten dut bere rendimientoa pixka bat jetxi egin dela. Lasaitasun puntu batekin ikusten da. Lasaitasun puntu hori ez daukana Miguel Ángel Tome da. Intensitatea eskatzen die eta ez lo hartzeko. Behin da berriz errepikatzen ari zaie bai jokalariei, baita bere atzekaldean dauden beste pertsonei ere. Nahiko lan, falta ateratzeko. Txardela. Kontoa, Inozoa eta dena. Natxori. Ez, Ian Urangari. Nacho katerako du orain falta. Puntatu du txartela epaileak. Eta falta.